Zer? Zenitartekoren bat hil zaizu. Ez, txakurra. Eta aita baino gehiago maite nuen. Zure txakurra behar bezala agurtzeko, hemen dira animalientzako eskelak. Zergatik ez dute ba gizakien tratu bera izango? Azken batean poz handiagoak ematen dituzte. Eskela bat jarri nahi nioke nire txakur Mendiri, goian bego. Ederkita, ze jarriko diogu gurutzea, laburua, eguzkilorea? Hartzai txakurra zen, eta oso abertzalea. Ez dakiz nolako pixarrakak egiten zituen, Guardia Zibilaren kuartelaren aurrean. Jode, onenak joaten dira beti. Beitu, igertzen da txakurra familia ugarikoa zala. Ilun, lagun, beltza, bizkor eta umealdiko gainontzeko ketzaitugu ahaztuko. Ez da zure 150 kumek ere. Eharra pieza. Bueno, beste txakurra importante izango zen. Horri alde osoa bere eskelagin josita da. Bai, familiak, parkeko lagunek, enpresak, denek jarri diote? Enpresak? Bai, 11ek, itxuekin aritzen zen. Eta ez txakurrentzat bakarrik, animalia guztientzat. Baserrian hil zaizuen astoarentzat, zure akuriarentzat, txoriarentzat. Aiba, 3. pisukoen kanarioa hilda. Luis Mariano zuen izena, aingeruek bezala kantatzen omen zuen. Ja, bene pasatu egin dira eskelako argazkiarekin. 10 urterekin hilda izu, eta begira oso gazte agertzen da.